Erruduna agertu arte, akabo igerilekua. Debekatuta dago bainatzea. Ixo! Nahikoa da. Erika, enago ados denok zigortzearekin. Nahikoa izan zen, komuna garbitzea. Orain ezin gara bigundu. Igerilekua itxita baietz errudun atera. Beraz? Barkatu insistitzea, Erika, baina ez zarazu, zigorra jarri ala ez erabaki behar duena. Nola ez? Zuzendari ordea naiz. Horrexegatik, neu nahi zuzendaria. Hemen nork agintzen duen gogorarazi behar aldizut? Nork agintzen du, nork agintzen du, hemen eta hor. Erne mundu guztia ni banator, jok honetan ez diot inori ezer zor. Bukatu da tximuena itxumutu gor, altxatu jendearekin ta esan bizkor. Nork agintzen du, nork agintzen du, hemen eta hor. ¿Quién manda aquí? Tiempo de ver cómo se levanta la gente. Yo no necesito poder. Nork agintzen du, nork agintzen du, hemen eta hor. Nork agintzen du, nork agintzen du, hemen eta hor. Nork agintzen du, nork agintzen du, hemen eta hor. Erne mundu guztia ni banator, jok honetan ez diot inori ezer zor. Bukatu da tximuena itxumutu gor, altxatu jendearekin ta esan bizkor. Nork agintzen du, nork agintzen du, hemen eta hor. Amaitu da klasea. Joan zaitezkete.